Street Artaren 8. edizioa amaitu berri da Baionan, aurten hemen ez ezik, showtan eta aurtin ere izan dira artistak. Arratsalde on ikusentzuleok eta asteburuan feriantek egindako protesta zaratatxoa ere izanen dugu gaurkoan Izpide Baionako besteak uztaila amaieran egita lortu arte mobilizatzen jarraituko dutela hitzeman baitute, baina itzinetik aktualitatea. Asteragoaz! Baionak hondamendi natural izendapena eskatuko du gaur, iragan astean gertaturiko uholdeen kari. Izan ere, eurite handiek eta marea koefiziente altuek bateginik, irudi ikusgarriak izan genituen Lapurdiko hiriburuan. Auzapezak tokien bertan azaldu zigunez, gaurtik goiti prefetari eskatuko dio hondamendi natural eremu izenda dezala Baiona. Egon daitezkeen kalteak aseguruek bere gain arditzaten. Errobi eta Turritik uraka askotan ateratzen badira ere, ostiral arratsaldean eremu handi bati eragin zion ohikoa baino dezente handiagoa. Eta ura asko atera zen inguruko ostatu, denda eta etxeak kaltetuz. Hala ere, auzapezak baieztatu duenez, kalteak ez dira handiak, naiz eta garbik eta lanetan buru belarri ibili ziren bizilagun eta komertzianteak. Barraskilo operazioa eta protesta eguna berriro ere asteburu hontan Baionan. Festen datak aldatu bat dituzte ere, feriantei hitzaiki data berria gustatzen eta protestekin jarraitzea erabaki dute. Lapurdiko hiriburuan errubi partida jokatu dela profitatuta, erdigunea blokatu dute beste behin. Festen daten gora berak ezinegona eragindu feriantengan. Hasieran, Mondemarsango festekin bat egiten zutelako eta beraz urteko fakturazioaren zati handi bat galduko zutela kexu ziren. Lehen protesta bat egin zuten eta ondorioz auzapeza Mondemarsangoarekin bildu eta beste aldaketa bat iragarri zuen. Biek bat ez egiteko Baionak astebete aurreratzea. Baina data berri honekin ere ez daude ados. Arazoa ez da Mondemarsan, horrek areagotu egin zuen problematika. Egiazko arazoa da, beti eskatu izan dugula eta irailaren 23tik bazekiten herrikoetxean, Baionako bestak betiko datetan ospa daitezela. Hau da, uztailaren amaieran. On veut, nous, les fêtes de Bayonne, à leur date initiale, c'est-à-dire fin juillet, parce qu'on a un calendrier qui est fait comme ça. Datekin ez ezik, herrikoetxeak eurekin kontatzen ez duela kexu dira. Ez dutela elkarrekin bilkurarik egin. Guk egiten ditugu protestak, baina gurekin ez dira biltzen, nola uler daiteke, diote. Horregatik, hirugarren mobilizazio bat iragarriko dugu laster, diote. Bizi lagunen artean, ulertzen diet euren lana da, gehiago egin beharko lituzkete. Egun zaila da bai. Zarata asko ateratzen ari dira. Lortu dute aldaketa, zergatik jarraitzen dute protestekin, galdetzen du beste bizilagun honek. Horrelako protestekin jarraituko dutela esan dute noiz arte, festak uztaila amaieran egitea lortu arte eta horretarako hiriko hitzordun nagusi guztiak blokeatuko dituztela hitzeman dute. 2025ko Baionako festak aurreratu egingo dira, uztailaren 9tik 13ra ospatuko dira eta 2026an berriz Mondemarsanek atzeratuko ditu. Bi hirien artean hartutako azken erabakia irmoa dela dio herrikoetxeak. Pointe-Vu Street Artaren festivalaren 8. edizioa amaitu berri da. Lapurdiko hiriburuan ez ezik, aurten showtan eta aurtin ere. Résidence à Urt avec les locaux et en relation avec les locaux. Aurtin erresidentzia bat egin dut ikasle eta bizilagunekin eta bigarren mural bat hemen Baionan. Placette Bourda. Egunotan lanean topatu ditugu mundu osotik zehar etorritako artistak. L'envie de proposer, de prendre des risques, de se mettre en danger avec un travail en noir et blanc. Aldaketa handi bat izan da edizio honetan, zuri beltzarekin lan egiten duten artistak gonbidatu baititugu. Iparraldean bizi den artista honentzat bere egunerokoa, 15 urte daramatza zuri beltzarekin lanean. Je travaille uniquement en noir et blanc depuis une quinzaine d'années.
Artea denentzat eta denean festivalak irauten duen 5 egunetan gainera, bisita gidatuak, kontzertuak, tailerrak, erakusketak eta bar luze bat izaten dira. Festivalaren gauzik ederrena jendearekin harremana da, hitz egin eta gertu sentitu. Street artaren mapan kokatu du festival honek Baiona eta jada iparraldea ere bai, aire zabaleko museo bilakatuz, lurralde osoan edatzen ari diren horma ikusgarriekin. Ikusentzuleok irudi hauekin amaituko dugu gaurko saioa, plazer baduzue, bihar arte!